Aziri, tretzan asuntu aziri, zango ben. Bueno, lehenengo bizan, kostazkanin, atu nahi izan temore, antxobi atrapa. Orduan, gaur egunin ez, baina orduan gorrosak agertzen zen, antxoa gorrosak. Baina atunakin, arrasazkarakin, antxoa gorrosak, orduan itxezan itxari, antxobi hartu. Antxobiaz, herrile torri, daitze zan antxobi, bakotxa bere boregetan, hori txalopi, bakotxa bere txalopak, boregetan, ebitxezen masibarrilak. Masibarrilak zin tinak ezagutzen zuek, bastante altuk. Bai. Horlako borobila, igual, 60 batero borobile, 50 gaixua, 60 bateko borobilin, masibarrilak gaitxezen. Ara hori ezan, gatza zantxobi naztata, ara, betetagun, tapatagun, beste masibarrile, karri antxoa zeztukin, antxoa gotzara zin, orduan zegoen kakagitalago, antxoa gotzarak. Bai. Antxoa gotzarak ekarriate zedun, da barru krisarik, jauin alaba, egote zinan, antxobiai botatina eta katzamotego. Prestatzen. Alan hilate zan, zehazte zan kosteri, noviembrin erdire holani, baina hori izan setiembrin ligutan izate zan hori. Prestatzen eukitzeko lehen. Karrati ordu nitxe zan gatzaz bogo ordutean. Hori bat azieri. Orduan, apasu. Etxe zen dune amaitze zuen nien, iluntzin, normalmente iluntzin amaitze zan ez, karrati, hori japasu, armati, inkarnati. Ordu nitxe zen, bakotxa bere pertsonak, zeztuk egon zen, zeztu honek altuk ez, baina bastante altun honen zartzeko, euda treotzarak zartzeko gainin, holako zeztu handixe, bastante handixe izate zen, atxe zartu barrun, da barrur erun. Barrur, genealako izatxe zan, barrur erun, da deberan tokisak epinitzen gutxezin, antxelaka apasuk. Otzari. Tapa olona bateaz, zede otzari bazan, oloniaz tapata. Olona lorisa, tapata apasuk. Hori izan apasun isati. Lehenengoko apasuk bota eran, horren bota baino lehen, hori tretzak botata baino lehen, lehenengo juren bizan itxuza. Orduan, itxuza joteko, Gau ez hori. bai, gabaz, jote goxaldea, igual partia bada goxaua. Zirenien jote zan, dana barrure joteko batea. Beti atzeatzen zan baten bat, poratzen forbe. Ez tala entzun, bile gauza. Entzun ez da nahi, ez da hargatzen zan entxin, beste itxuza danak. Hori zan dana bat, danak ez bat ontxe urte da, beste urte da ez, dana erdi bate urte dago. Bueno, mundilale bitxiz ezagute bore, hazi egun brazatik, gexago eza izaten baina, egun braza, egun dovei, epiniko zin, egun da, jagurtaten. Baina igual egun dovei, eukikoa mundila berak, zoki batute. Zenbaten nahi dale herria, patro izate balit, main bizan. Solta, da xe markine amarra puntan, pitorrukitxe bana, eta ja bat guztia be, eta listo. Arretxe botate zanin, jute zan arretxe gebrazak ebera. Orduan, botate zan lehenengo buxe, mundile, eta abenda iguale bost bat tritza ero zeio despedibili, da puntate zan harri bat, zartu amo batei, da solten egon bai gau zen guzti, harri bat gixat bore utetzen erdixan. Hemen da beste mundile, lo mismo. Da treotzalapa, klaro, gaztahala, saka. Ana puntan egote zanak, saka bet treotzari, hor da, emon. Da txalopi martxan. Horran ikutek zan, amatxu berte. Gero, asuntu zan, bate izateakon esku parti, da beste txikota parti, puntak. Bata punta bazan, txikota, da beste izan esku.
nundik azte zeinan botaten, da generalmente txalopak, balkarren distantzitxak más o menos hartute. Amaitze zen nun amaitze zen, eskun amaitze bat zen nun, aztebi zeinan alaten, bestetik, txikotetik. Lehenko botatago parajetik, handik hazi. Hori izan, lagatearen terminu apasuk behian eoteko. Hor gauza da pasatezan. Zubotate zen duen apasuk, ustez, apartetxo listoa, holan ikutzen txalopa guztik, Baina, batzutan korretak gogorra betortezin. Zer pasatezan? Bizkat urrin edo txalopi besti, bilaten azitxakun, inpatxo. Aseberakuan apasuk. Da inpatxo danak. Danak elkartu. Apasuk bisa bat. Orduan, zen misatezan. Asebeku gekoan ozinoi, beti berak embargateko dala barrure. Niarraini izan repartiu. Da gero tretzak inpatxut ebazenak, jun bolea, da bagoxa bere apasu goztea libra. Zezakeri amo banaiku ala tretza guzti inpetxatego. Ezakeri. Amo banaiku tretza guzti inpetxatego. Vale. Kasu zin, zaute mure, tretzak bagoxa bere markakin. Kulanona bat, kulanona, besti biarrena ator, kulanona ator. Han amun arraini torrena, azko hartzen zine hau kolaxo gazti. Baina zeinen apaxu zan, anetorren arrain, horrek arraino kolaxuk. Ero beziue hainka gauna janda, bustena janda, potxan arruk zaren zan. Da potxan arruti hau beste hone potxera baino gogorra bak. Behixe handisa bat, txupoi handisa bak. Doru zaitxetzen, beziue pikarak emon. Nare beziue balixo, saltzeko. Baina zen pasatezan. Zein entretzi zan, berantzago. Etxera eramatezun. Bai, etxera eramateko. Hola. Zein apain zan, entrenupe bai. Arrantza entrenozu zan. Batak amuk etxatzalako, bestiko ditzalako, entrenozu, bueno. Egozen termino bat, egotek zan, igual ordu laun, ordu erdi, igual zain. Bizkat arrainak ingatxateko eta gara beni. Han bitxartin, bakutsa bere gizona, generalmente, lehemagu bitxi bai tripulazioi behian libre banak, bakutsa bere apaxo gerute ben, amukuit. Treboline bakutsa bere apaxo. Inkarraten azte zenin etxeta. Anetorren antxoa, zixaua. Haik ez ezik gorde. Poto baten, norbera partikularmente eruteko are potuk, itxoza, beraz batea. Apaxu, partikularraz maure, apaxu batea. Dan terminune bezetan ez, baina papardotan, terminu guanin han deskantzu maure, edo zain, herri apaxuk eta aldabena. Haixate zein bakotxa behintzako, zein zuka marra trabazu zentzako, bost atrabaut berantzako. Batzuk amabi bai, beste bi, hiru igual, zein zelarik gertaten dan. Baina hori izatezan partikularmente bakotxantzako. Besteak gaite ziren, hartzen zan dana ondo zeudenak denen artean, saltzen ziren. Tretzan etozenak, abakom, danantzako, baina apaxu, norberak apaxu eta transportra baduk, bakotxa behintzako. Hori izan papardotan. Baina apaxo gitzuzuzik itozenak, enbizan. Luzatu, kalietan, gu iprikaleko ginen. Iprikalin, trintxi izaten zan punti. Han trintxan eban anila bat, inpatza zoki punti, eta luzatu iprikale guztin. Por ejemplo, amerikale moreba, zema eta kali luzia hoa zan. Eta guk iprikalin, eta jesatu ezun, baina iprikalin luzatu apaxu, da lehenengo ebizan
tiratu, ia failoi pakar, eteten bara. Ze pasatzen zan inoiz, tretzak alaten zazenin, igual eten, apurtu. Zubile, borratxo porre, nun uningatxa ez alako, edo. Eta orduan apurtze zanin, guri ez dugu ezamen, apurtze zanin apasun, orduan bizen duen, 6 litorren lelego azibaz uno, o dos, bera, de igual 3 apurtu izan. Bordu komisioan, lauarrenea, han hartu mundelie, da handik bai apurtako, da beste itorrena. Olanik etxe zan sistemi. Dana biratakun, etxea etorri, eta dute more, bagotxa bere tretzak egite ban etxea, inpatxatak bazen libra, eta gero, prozesu nukan, kalea, 10 punto bat, eta ateza, zelari ondo bat. Ara benta eutezin, grupo danena, kritsari egoan, benta saltzezan. Eta partite zan, igual papardo bine, beziu ija zagraba zan. Beziuana igual arrain parti. Zateako na. Da, zuk etxea dute zenun, batzuk etxe ben, zegoan diroik, diru tamainu ban, da batzu saldu. Da beste batzuk, gure amaekoan uzinoi, papardo bazan, plantxagainin erre, horixu egoan apurraz, sofritu gota, da gabaz a comer. Todo, Dios. Gauza egadarra nazan, haxe. Beziu eute bazan, erre, sofritu gota, igual eula patata egozi ero da berite, haxe zan bixin moru. Baina gogor la matxe, gogor. Gaur eurien honek gaztiok, elitza esango. Pentsamentek ez.